Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur harrituko zaituen landare bati buruz hitz egingo dugu. Eguzkia jarraitzen duen lore polita eta interesgarria ezagutuko dugu. Bai, eguzki loreari buruz hitz egingo dugu. Lore honek eguzkiaren mugimendua jarraitzen du, baina nola da posible? Aztertuko dugu. Girasola Amerikatik dator. Inkek eta aztekek beren errituetarako erabiltzen zuten, baita jateko ere. 16. mendean Europara heldu zen eta bertatik mundu osora zabaldu zen. Eguzki loreek ezaugarri oso berezia daukate, heliotropismoa. Hau da, eguzkia jarraitu egunean zehar. Gaur egun, eguzki lorea 4 gauzetarako erabiltzen dugu. Lehenengoa olioa egiteko, bestea hasiak hartzeko eta jateko, bestea da kosmetika egiteko, eta beste erabilera da dekorazioa. Landare honek bitxikeri handiak ditu, entzun. Eguzki lore batek 1000 hasi baino gehiago ditu. Zure ustez, zein da eguzki lore gehien ekoizten dituen herrialdea? Amerikako herrialdea, Afrikakoa, ez. Europaren eta Asiaren artean dagoen herrialdea, bai, Errusia. Gerrak egon ostean, eguzki lorea erabili da erradioaktibitatea kentzeko. Eta eguzki lore baten burua ez da lore bakarra, baizik eta milaka lore txiki. Gainera guztiok ezagutzen dugun kuadro baten elementu nagusia eguzki loreak dira. Vincent van Gogh margolariak egindakoa. Eta kuriositatez, munduko eguzki lorerik handiena badakizu zeinbat neurtu zuen? 3 metro? 4? 5? Ez, 9 metro baino gehiago. Eta galdetzen dizut eguzki lore landarea gustuko duzu? Noizbait eguzki lorearen hasiak jan aldituzu? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.